bai betarrok, bigarren mailako ikasleak gara eta oso pozik gaude irratian lehenengo aldiz parte hartzeagatik. Gaur saio polita izango da. Disfrutatu gaur zumofoan Mikel, Nora, Neisa, Gaizka, Aina eta behin gatuzue. Gaur maiatzaren 20 da, asteartea. Gaur honen inguruan hitz egingo dugu. Eguraldia, urtebetetzeak, jantokiko menua, bitxikeria eta pertsonei eskuduaren pista. Oso saio polita izango da! Disfrutatu! Jakin nahi duzue nolako eguraldia izango dugun gaur? Bai. Adi entzun ba. Gaurko eguraldia eguzkitsua izango da. Gaur Oihan Arzaren urtebetetzea da. Zorionak! Zorionak! Zure urtebetetzea zorionak! Ta urte askotarako zorionak! Belarritik tiratzean zorionak lamuzu bat zuretzako zorionak! Orain jantokiko menua izango dizuegu. Lehenengo plateran izki sopa, bigarren plateran arraina, postrea fruta. Onegi! Gaur zelarekin bat buruz itxegia bat. Nola dakigu dinosauroak existitu izan zirela? Aztarnak eta fosilak aurkitu direlako. Pertsonik ezkutuaren jolasa egingo dugu. Anima zaitezte eta zorte ona izan. Gogoratu ostiralean erantzuna jasotzera joango gara. Anima zaitezke eta parte hartu. Pertsonik ezkutuaren bigarren pista esango dizuegu. Adi egon, komikietan ateratzen da. Berriz esango dugu, komikietan ateratzen da. Gure gaurko irrati saioa bukatu da. Zuen gustokoa izatea espero dugu. Eta eren gure bestia. Hasi bai beti, eta kalera, hasi kaletik, eta ibai bera, martxan jarri.